Kaixo maiteak eta ongietorriak berriz ere egon gelara. Dagoeneko 8 mandamentu sortu ditugu eta gonbiatu zoragarriak izan ditugu hemen gurean, honi buruz hitz egiteko. Adibidez, porrotx, olaientziarte edo den legaldaera. Zalantzari gabe sukia travestia. Ai, hau, moztu. Me siento fatal, qué pobre. Ez dute Grindr behar, zuei kasurik ez egiteko. Gai anitzak landu ditugu. Adibidez, polimaitasuna jainkoarekin, vegetarianismoa edo minoria batean egotearen garrantzia. Chico, yo ya no sé, lo que quieras. Eta hau dena ikusgai eta entzungai duzue plataforma guztietan. Eta badakit denek galdetzen diazue, nolatan 8 mandamentu non daude 9 eta 10 laster itzuliko dira. Gurain udan, lase egongo gara, jainkoa bezala ez dugu lan handirik egingo, eta itzuliko gara oberenarekin. Eta zer da oberena? Laster, Donostin, Dabadaban, egun honetan, elkar ikusteko aukera izango dugu. Eta 10 mandamentua elkarrekin eta gonbidatu super ultra berezi batekin sortuko dugu 10 mandamentua. Ez galdu, cariño mío, ez izan homofoboa.